Orika Greenagek bere egin du Gasteizko etapa. Dari Limpei nagusitu zen azken bi urteetan eta Mike Matthews izan da azkarrena gaurkoan. Ruben Fernandez Espainiarra izan da eguneko protagonista nagusia. Etapa astearekin batera joan da iesean eta 8 minutu erditik gorako aldearekin ibili da. Zaldiarango igoera gora behera, luze-luze egina iritsi da tropela Gasteizko zuzengunera eta Jarransen lanari esker eroso irabazi du Michael Matthewsek. Etapa erabakigarria izango da bihar Arraten. 14 segundoko aldea du kontadorre Valverderekiko eta zalaparta handia espero da bertan.